Eneritz, eski denboraldi xau bukatuta, lasai xau? Lasai xau, bai, ze neguan bueltak abiltzen beti bi egun hemen lan da bostan, eta bai, aurten gainera lan asko inau. Temporada rarua izan da, ze edurra inau, baina base gutxi egon da, baina jendia gogoa askokin etorri da, eta izan da pur bat kaos, baina bai, jazta, listo. Eski irakasle zaitu gorduan? Bai. Umiekin, edo? Bai, toketan dana, egisa esan da toketan dana. Egisa eukitzen dutela urtarrietik aurrera 11 domeka jarraixan beti talde berdina, eta horrek bai eukitzen dut txikitsuenak. 4 urtetik 6 urtera bitxartean, eta bestela toketan dana, baina bai, gehixenetan txikitsu. Ondo, asko aportetan dau, ze gainera, hezkuntza dena moduan, ikasle bakoitza desberdina da, ikasle bakoitza mundua da, eta bakoitzatik irakasten duzu gauza bat, eta ikasten duzu modu berri bat irakasteko. Irakasle eskixekin eta irakasle panderuakin. Hori izan zure ametsa, irakasle izatea edo? Bai, nik uste dut, gainear izan zen eskatik bat txikitatik beti andereinoka jolazten zamena, eta argi eukin dagoena mundu honetan sartu gure izan dutena. Magisteritza ikasi dut bai, magisteritza heziketa fisikoa, lehen hezkuntzan, eta gero musika bai. Eta, eskoletan ibiltzena, soin temporada bukatu dela, igual azten pixkan martxan publikan lanian, baina, ez nagoen esango gisa trikitixa eskolan eta eskixan egongo nintzela horren beste denbora, baina, azken 3 urtiako lan nabil eta oso gustora. Trikitixa panderua be, betza egin dut txiki-txikiatik, ez? Bai, nik uste dut 6-7 urte badala hasi nintzela, 7 urte ukiko naben, panderua ikasten, eta gero aurrera trikitixa. Trikitixan, beti zen nahaz apurtxoa da alpertxoa nik uste dut, saltzia guztago jata asko eta buelta asko muten naben trikitixa eskolan gora eta bera, maixak beti zartu nuztanan, sabitzen gora eta bera, egundanan, baina, horretak pixka eta alpertxoa izanaz, baina txikitatik musika munduan, eta horrez gain koruan be txikitatik abestu goiko alun, eta dantzan beha ibilina, folklore mundu horretan bai. Eta zelan hobeto, pandero eskolak emuten, edo oholtza gainean pandero joten? Desberdina da. 5 urtetan ibilinaz talde baten abesten, eta oso gustora gonaz, zarautzeko talde baten, fanango. Horrez gain txapelketetan ibilinaz, pandero eta trikitixa txapelketan, eta gisa hori dela gauza bat faltan botaten dutela. Ze presiño hori edukin arren, oholtza gainean maixak izan duztan beti moduen, beti haundi inizanaz, eta asko guztetan jaten. Eta irakasen moduan, egia guai dagoela, ikusten dozulako umiak ikasten dabien dana, zenbat disfrutetan dabien, prestatzen dagoenean, guztetan jake asko prestatzia gauzak. Emanaldi bat, kontzertu bat, olako gauzak, eta jende aurrian gauzak itxia, bestia, olako gauzak, eta horrek azkenean bakoitza aberazten dago bai. Folkloria, konta dozkuzugu, eskixa be bai, baina bizikletia be bai. Claro, hau dana, 24 ordutan, dana antolatzia, giratzia eta ondo konpentsatzia ez da basamurra izango. Ez, antolatzia gozia eta prioridadek dukitzia. Azkenien nik uste dute, nik itxen dute txirrindularitza eta triatloia. Eta gisa diela kirol batzuk denbora asko hartzen dagoela. Triatloia 3 kirol die eta azkenean 3 entrenau bidie. Eta orduak sartu bidie, orduan askotan da prioridadiak. Egisa, dauze lagunak esaten duzula, ez nasegon lagunekin ez dakino bestik edo, ez dut urten juergan, baina, dauz momentuak esaten duzula, niri honek asko emuten duzta, holan gustora bizinaz eta hor nau. Topetan duzut hartia pixka danetarako, eta batzutan kostetan da horeka hori topetia, eta gehixen kostetan dena gehixasen da. Horeka hori topetia, ze sartzen zara asko egunerokotasunean, entrenamentuak, zainju, bestia, eta esaten duzu eta hau apurtzen dut urtetenaz, eta hori da zaiena, horeka hori topetia. Bizikletiak korrika eta igeriketa triatloian, ez dakit, horre hiruretan regular esatia komeni da, emaitzak etortze aldera edo? Bai, komeni bai, baina niri igual gehixen kostean jaten egisa da. Egisa dela disiplina bat txikitatik igual esbozu hartu kostetan dagoela asko betzia. Eta, segun ze distantzia itxen dozun, triatloi munduan, ze distantzia desberdina dauz luzian, egerikatia bai da tramite bat moduen, ez? Bizikleta garrantzia handixa dauko eta korrika aguanta oin bida.
Baina, bueno, danetan regularra basare, hobeto. Hori holana, baina, bueno, aldana. Nik aldana. Ironmana ja berba ondixo dira, ez? Bai, nik beti izaten ez dutela inoiz. Eta ez dut uste. Gainera nik fizikoki baino faietan dut asko burua. Eta pentsetan jaldala proba, distantzia hori dela,